Bihotzez eskertzen dut hemen egoteko aukera ematea, Oian Ederri eta Itzadina Mintzo programa honen arduradunei eta programa honen hasieratik lanean aritu den Peñaderai hori ere, arrazoi ezberdinengatik. Hizkuntz kooperazioa zer da, zer egin daiteke, izenburu zabala da. Ni arduratzen nauena edo pixka bat zueri kinarazi edo nahi nizuekena dago lotua alegia hizkuntza desagerpena edo hizkuntzen heriotza urte askotan edo mendetan hizkuntzalarien kontu bezala aztertu izan da. Ze pena halako hizkuntza ederrak, halako bitxitasunak dituzten hizkuntza galtzea. Hizkuntzalariok galtzen dugu, aztertzeko dugun alor eder horietako bat, edo beste bat, edo asko. Eta hori egia da, alegia hizkuntzak gizakiok ez norbanakoak baizik mendeetan edo humanidadearen historian zehar sortu diren gauzarik miresgarriena dira, baina hizkuntzen desagerpena edo aniztasunaren galera hori batez ere hizkuntza galtzeak hizkuntza horien hiztun edo komunitatearen garapena baldintzatzen duela konturatzeak kezkatzen da. Zan nahi dut, ez da bakarrik hizkuntzalarientzat galtzen den zerbait, eta batez ere nik esan nuke hiztun komunitateak galtzen duela eta galera horrek gainera talde horren arazoa esan nuke baztertzea eta garapenerako aukerak mugatzea ekartzen duela. Hori da pixka bat hizkuntza kooperazioak aurreikusten duen helburuaren zioa edo helburu. Gutxi gora bera, hitz egingo dudan saio honetan 5 atal bereizi ditut, denak ez dute luzera berdina izango, lehenengo aniztasuna, kalera zer da, kooperazioari buruzko zenbait jakingarri edo emango ditut, eta gehiegi luzatu beharrean zer da hizkuntzan kooperazioa eta zer esperientzia daude eta zer esaten dute batzuk eta besteak horri, baina pixka bat zuzenean hori ikusi ahal izateko adibide bat hartuko dut. Adibide horretaz, adibide horretarako erabiliko dut, Nasaiube hizkuntzaren komunitatearekin bai UNESCO katedratik eta bai Garabiderekin egiten ari geran lana. Hau da, hizkuntz kooperazioaren adibide bat aurkeztu nahi nuke. Badakit hitzaldi saio hauetan azkenekoan Nasaiuberi buruz ere hitz egingo dutela, baina Nasaiuberi buruz hitz egiteko goz asko dago. Nik hartuko dut bereziki kooperazio aldetik ze ekimen edo egiten ari geran eta horrek nolako emaitzak edo gure ustez ondorioak ekartzen ari den. Beste gai bat ere sartuko dut, eta hori da batez ere nola hizkuntz kooperazio edo lankidetza kontu garrantzitsua den garapen iraunkorrari buruz hitz egiten ari garanean, eta agian gehiegi aipatzen ez den garapen iraunkor horren baldintzen artean hizkuntza kontutan hartzea. Hori zergatik eta nola eta horrek dituen arazoak aipatuko ditut. Horren ondorioz eta pixka bat guk egindako lanaren ezaugarri bezala hezkuntza elean hitza nola izan daiteken hizkuntza gutxituentzako egiten bide bat. Eta beti bezala badakizute dolako hitzaldietan ondorio batzuk edo atera behar dira eta zerbait esaten ari egituko naiz bukaeran ere, hasi eta bukatu egin bat baitik gauzak. Hizkuntza aniztasunaren egoera badakizute hemen, hitzaldi honetara etorri zereten hori ezagutzen duzute egoera txarra, kezkagarria,
dela. Hemen daude datu batzuek, ez naiz gehiegi esaten dituko, baina badakizut. Hizkuntza gutxituak asko dira, arrisku handian daudenak ere bai. Ikerlari batzuen arabera, mende honetan, 90 hizkuntza galdu egingo dira, erraz esaten da, ez da. Baina hori da esaten dutena eta agian arrazoia dute zerbait egiten ez bada. Gaur egun klima aldaketarekin gaude danok oso kezkatuak edo kezkatuak egoteko arrazoiak ematen nahi zaizkigu, hizkuntza galderari buruz inork ez du, edo inor gutxik hitz egiten du, baina nire ustez gure izaera eta gure garapena eta gure ongizatea horrek ere baldintzatzen duela, besteak ere bai, jakinen ez dut nik ukatzen klima aldaketaren arazo denik noski. Baina, bueno, hemen daude datu batzuk ez naiz digatuko. Alegia, egoera larria da. Zer egin beharko litzateke leku batean eta bestean ere esan ditugu gauzak eta esan dituzte gauzak, legeak egun behar dute, hizkuntza gutxitua dituzten komunitateak bereziki babestu egin behar dira, lekuko hizkuntzen integrazioa lortu beharko litzateke, hau ere, nik horrela esan eta zuei irakurrita, baina uste dut lehen esan dudana. Nola buelta eman edo behintzat ekimen probetxuzkoak nola egin daitezken. Azken batean egin behar dela esatea eta oso importantea dela esatea esan beharrekoa da eta horren aldeko legeak jarri behar dira. Baina uste dut adibide praktikoak ematea eta agian zuentzako ere biziagoa gerta daiteke eta nahi ere bintzat orain hemen ez daude unibertsitatean rollo teorikoak emateko, beraz saiatu nahi dut adibide zehatz batekin erakusten zer den hizkuntz kooperazioa edo hizkuntza lankidetza deitzen dugun hori. Esan bezala, Nasaiube hizkuntza biziberritzeko NASA komunitatearekin elkarlanean dihardugun egitasmo baten berri emango dizuet. Esaten dut NASA komunitatea ze Kolonbian Kolonbiako mapa da, horien ikusten duzuten, mapa mundi hortan ikusten duzuten nondikan aterea dago, Kolonbian izugarrizko hizkuntza aberastasuna dago, 78 hizkuntza ezberdin. Oraindik uste dut hitz egiten direla, zatik hau batez ere Jon Landaburuk aztertu zuen dela urte batzuk, eta hizkuntza horietako batzuk oso egoera larrian zeuden aspalditik. Baina egia da baita ere, eta hori Jon Landaburuk askotan esan izan du, batzutan, naiz eta egoera oso larrian egon, hain da garrantzitsua komunitate batentzat, indigena komunitate naiz bere hizkuntza, non milagroa badirudi ere mantendu egiten da. Hiztun oso gutxirekin eta oso egoera larrietan. Eta askotan bizitzeko baliabide oso eskasa dituzten komunitateetan. Gurea, Nasaiubetarrena, ez da txiki horietakoa, ez da egoerarik okerrenean dagoena, baina bai da oso hizkuntza, arriskuan dagoen hizkuntza, hemen zenbaki eskubialdera, eskubialdera, ezkerraldera, zazpi zenbakia dauden, zazpi zenbakia ikusten den hor kokatua dago, hori hande mendien abiapuntua da, beraz leku menditsua da. 300.000 gutxi gora bera hiztun ditu, baina komunitatean bertan, barruan, 130 edo ezagutzen du maila ezberdinetan hizkuntza. Beraz, komunitatean bertan ere ez dute guztiek hizkuntza ez egiten, ez ezagutzen. Beraz, egoera larria da. Hizkuntzaren transmisioa, oda belaunaldi transmititzen den hizkuntza bada, baina ez beti. Ez guraso guztiek ez dute bere hizkuntza bere seme-alabei erakusten. Beraz, egoera larrian dagoen hizkuntza da.
Esan bezala, Garabiderekin eta 2012an hasita dihardugu komunitate honekin lanean bere hizkuntza eta bere kultura eta bere beste hezkuntza sistema, baina batez ere hizkuntzaren biziberritze programa egitasmo batean lanean, katedrakoak eta Garabidekoak. Nasa Jube hizkuntza egiten duten nasatarrak oso talde indigena bizia da, kontzientzia handia duen herrialdea da, ez bakarrik bere hizkuntza eta kulturarekiko, baizik bere eskubideekiko ere bai, argazki hau igazkoa da, eta horra gertzen den bide hori Panamerikana bidea da, ja Ipar Amerikatetik Hego Amerikako puntaraino doan bidea, eta Kaukatik pasatzen da, eta hemen halako manifestazio batean daude, zenbait eskubide urratu dizkietelako, eta horiek eskaera egiten dutelako. Beraz, herrialde kontzientiatua da, herrialde bizia da, eta herri horrek badu arrotasun bat bere hizkuntza eta kulturarekiko. Gaur egun izugarrizko egoera larrian daude, ez dakit Egunkariak ikusi dituzuen, baina urteko udaran Kolonbiako bakea edo Kuban sinatu zuten FARC taldeak utzi omen zion indarkeria edo armak erabiltzeari, eta hori txurazko pake bat bazen, baina aurten agertu dira edo FARC edo beste talde militarretakoak, eta ari dira eskualde honetan dauden aberastasunak, eta tartean aberastasun horiek dira batez ere droga, marihuana eta koka. Orduan, horiek menderatzen dituzten talde horiek, gehienak militar izandakoak, indigenen kontra daude. Ze indigenek nahi dute eurek kudeatu, euren lurreko aberastasunak, eta besteak berrizen dute dena eurek kudeatu. Eta urteko udaran guk harremana dugun taldeko bat baino gehiago hil ere egin dute, beraz oso egoera larrian dago komunitate hau, indigenak oroar, baina indigena talde hau bereziki, eta urten udaran larritu da, hainbat larritu da, non orain Garabidetik joateko ziren batzuk, ez dute joaterik ere izan, zuzen egoera arriskutsua delako. Beraz, egoera oso larrian bizi dira bereziki esandakoagatik. Baina horrek ez du kentzen, eta batez ere gu gara lanera joan baginan, haiekin elkarlanean ari bagera da, eurek eskatu, eurek bultzatu dutelako bere hizkuntzaren biziraupenerako edo biziberritzeko egitasmo bat baino gehiago. 2012an esan bezala, halako programa bat diseinatu zen, bertako erakunde batzuekin, horra hartzen da KRIK eta AZI, bantxe bertan ezin dut esan sigla bitako bakoitzaren ezaugarria, baina hori dira indigenen elkarteak. Zu ezin zera inora esan ez zaizu, nik erakutsiko dizuzuk zer egin behar duzun zure hizkuntzarekin, baizik eurek dira eskatu behar dutenak, eta zentzu honetan guk hasiera-hasieratik, Garabidek eta guk jakina, euren eskakizun bateri erantzunez hasi ginen, eta halako lizenziatura lenguas originarias edo deitzen zen bat diseinatu zen, pixka bat eurek eskatzen zuten formazioa eta formazio hortara bideratu zuena. Formazio eskakizun hori gehitzen joan zen, euskaldunei eskatu ziguten, beste programa batean ere parte hartzeko. 2013an, fortalecimiento de estrategias lingüísticas y escolares para la recuperación del Nasayume, intercambio de experiencias baskonas aditu genion. Eta hemen, ez dakit izenburuak jarri ditut, ze importantea da. Hasieran da, licenciatura en lenguas originarias, alegia. Eurentzako bere hizkuntzaren ezaugarriak ikastea itxuraz
garrantzitsua zen, eta horrekin euren eskaerak betetzen ziren, eta guk horri buruz asko ez dakigu, nasaiuk ez hitz egiten, taldeko bat-ematek bastante ikasi du, esaterateko Andoni bastante ikasi du, baina beste batzuk ez dakigu, eta gu arapaten gara aholku ematera eskatzen bazaigu. Baina oro har, hemen eurek ere ezin zuten ondo irudikatu zertzen nahi zuten atertzen. Gure hizkuntzak, edo bertako hizkuntzak, buruz nahi dugu ikastaro bat, zein zer egiteko. Horrek urtean ikusten duzute, estrategias lingüísticas y escolares para la recuperación de la hasten dira eskolan zer egin behar den jakin nahi. Hasten dira eskakizunak zehazten. Hizkuntza baten biziberritze egitasmoa, konplexua da, eta ekintzak edo jardunak behar dute erantzun dauzkaten beharrei. 2014an jarraitu genuen ikastaroekin, aurrekoan bezala irakasleen formazio lanetan, pixka bat irakasleek bere hizkuntza erakusteko askotan material falta zuten, bestetan eztabaida handia zituzten estandarra bai ez noiz zein izango zen, nola idatzi, nola ez idatzi. Nasaiuk hizkuntza erakusten baldin badugu gaztelania ez dute ikasiko. Ulertzen duzue, pixka bat euren kezkak irakaskuntzatik zetozen, eta horra ziren, horra zuzentzen genituen baitarekuk egiten genituen gauzak. Eta ja, 2015an eskatu ziguten nahi dugu, hemen ikusten dut normalizazio plan bat. Hizkuntzak normalizatu egin behar dira. Zute Euskal Herrian 1982an onartu zen normalizazio legea, euskararen erabilera normalizazio legea. Beraz, gu orain dela 50 urte geunden egoeran, okerragoan daude batez ere ekonomikoki, baina beste alde batetik oso egoera antzekoak bizi dituztela kontuatzen gara. Eta nolabait euren eskaerak ere doaz pixka bat aldatzen, zehazten bere beharrei erantzun ahal izateko. Hemen daukazute, ikastaroetako batean parte hartu zutenen azken argazkia. Hemen, eta bereziki garrantzitsua iruditzen zaitzetik 2015an, baina bereziki, 2016an ja, hasi ziren nasaiubezko eskolak sortzen. Hau da, murgilketaz, nasaiube erabiliz eskolak sortzen. Ordura arte zeuzkaten eskola elebidunak, elebidun deitzen zieten horietan, bene-benetan nasaiubea bitxikeri bat zen. Abestiren bat, hiztegi bat, poemaren bat, baina ez idazten zen, ez irakasteko erabiltzen zen, zekitenek mantentzeko indarrik ez zuten handikan ateratzen. Zerbait zen, ez zitzaien esaten ez zuzuk dakizun hizkuntza hori ahaztu zazu, ez du ezertarako bale, hori ez zitzaien esaten zitzaien, hemen datozenak, zenbat dakite, egingo dugu zeo zer horrekin, eta zer egiten da, oso gauza eskazak. Aldiz, 2015an ja sortu zuten eskola bat non, eskolako hizkuntza nasaiubea zen. Eta hori izugarrizko aldaketa eta aurrerapena esango nuke zela. Eta zentzu hortan, hemen ikusten duzuten orrialde honetan, agertzen da 2017an eskola horietarako deialdi bat. Artean, gaztelaniaz idatzita dago, la Institución Educativa Técnica Eduardo Santos Cecidik, hori da eurek sortu duten erakunde bat, irakasle formaziorako, eta baita irakaskuntza ertainetarako ere, baina eta oraindik gaztelaniaz egiten da, invita a la comunidad a matricular a los niños entre los 4 y 5 años en el grado de transición. Eta hor daukazute nasaiubez idatzita. La Casa de la Semilla, este proceso educativo estará dirigido por docentes nasaiube hablantes. Zetik, aurreko
sisteman etortzen ziren irakasleak ustez nasaiu bezekitena, baina askotan indigenak deitzen zieten, baina igual zekiten beste hizkuntza bat, eta ez eurena. Sistema horrek ez zuen eta ez du oraindik ezer bermatzen, ez du garantizatzen. Baina hemen dago deialdi bat, eta izugarrizko arrakasta izan zuten. Gaur egun 7-8 eskola txiki eta ezein txiki sortu dituzte, nasaiu bez egiten dutenak. Eta hori guretzako normala da. Baina orain 50 lehenengo ikastola sortu zirenean aurrerapen eta bitxikeri handia bazen eurentzako ere gauza bera da momentu honetan. Eta ez da normala Latinoamerikako hizkuntza gutxituetan, hizkuntza gutxitu hori ardatz eta baliabide, instrukzio baliabide den eskola bihurtzea. Eta hemen ikusten duzu eurek egindako deialdi bada eta horrek esan nahi du, horrek. Hemen daude pixka bat hemendik proiektuetan laguntzen ari gara, kooperazio linguistikoa deitzen hori, den hori da, erakunde batzuk eta besteak diru bat ematen dute eta bai Garabidek eta bai katedrak eta zerbait egiten dugu. Historia labur horretan importantea da 2016-17an beste eskaera batei erantzuten hasi ginela, eta da A1 maila. Pentsatzen dut, badakizutela, Europako referentzi markoaren barruan definitu dira hizkuntza ezagutza maila ezberdinak. A1 maila da, lehenengo maila apala da. Eta guk euskeran eskoletan eskatzen dugu B2 eta horrelakoak eta C1 eta beste. Hemen A1 maila nasaiu bez ikasteko programazio bat eta materiale bat sortzen hasteko proiektua jarri zen martxan. Katedrako kide diren Ana Ortega eta Ana Arkaizarra izan dira proiektu hori aurrera eman dutenak. Eta oso zaila da. Ze azkenean guk ez dakigu nasaiu be, eta badakigu hizkuntza bat irakasteko hizkuntza hortan zentzua duten gauzak egin behar direla, eta guk ez dakigu ondo nasaiu berentzat zak daukan zentzua, eta zer den artifiziala goitik datorren bezala, eta guri garai batean erakusten ziguten bezala, mi mama, eta Lisa Lasoras, eta tontakeri horiek erakutsi ditezke, baina hori ez dugu egin nahi dut, hizkuntza benetan eurentzako garrantzitsua den zerbait egiteko nahi dugu, eta hortarako elkar lana derrigorrezkoa izan da, oso komplikatua, zetik eure jarri behar izan dituzte, ze eduki den inguruan nahi dute hizkuntza erabili, eta erabili nahi duten hizkuntza horren mailakatza bat egiten lagundu dugu, eurek egin dute euren materiala, baina hortan laguntza eskaini ahal izan dugu, eta orain dela aste pare bat bidali digute 3 urteren buruan, lehenengo A1 maila horretarako helduak nasaiu betzeko, hau da, nasaiu hizkuntza ikasteko, naiz alfabetatzeko, eta eskoletarako ere baliagarria den materiale bat, gaitegi bat, hizkuntz forma batzuen aukeraketa bat, eta irakaslegoarentzat instrukzio liburu bat. Hemen, hauxe da, material horren lehenengo orrialdea. A1, eta gainerako ez dakit irakurtzen ere, baina nasaiu ez idatzea. Dena dago nasaiu ez idatzea. Eta gero aipatuko dugu nolako aldaketa den hori, zetik 2012an gora inguratu ginean, nasaiu hizkuntza idatzia ez zegoen inon. Baina inon esaten dudanean da inon. Eskola baten izenean, hola, parentesi artean agertzen zela gogoratzen dut, eta bestela zeuden Kolonbiako hainbat unibertsitateetan hizkuntzalariek idatzitako gramatikak, baina bestela hizkuntza idatzirik ez zen, eta orain hainbat gauza egiteko trebezia eta gaitasuna erakutsi dute. Eta hau da, pixka bat, kooperazio honetan lortu den, edo guk lorpen bezala erakusten dugun zerbait, eta batez ere eurek egin dutelako, baina pixka bat,
hor lankidetza beharrezko izan da. Importantea izan da baita ere, ez bakarrik hizkuntzan zentratzea, baizik baita euren kultur ezaugarrien transmisiorako ere eskolak behar dute eduki gaitasuna. Ez da aski, guk nahiko bereizten dugu, euskaldun zerk egiten gaitu, euskaldun egiten gaitu, euskarak ez da. Baina beste zenbait ezaugarri kultural nahiko gorautziak edo ez diegoen besteko garrantzia ematen. Eta gainera garai batetan behintzat, bersatuan folklorea da horrek ez dako baliorik bereziki hizkuntza interesatzen. Aldiz gure garrantzia hori ematen diote eta badauka, eta nor gara gu, hori ez dela hola esateko. Eta lan honetan, hainbat, ez dakiten, badago material sortu dituzte, eta ez dakiten, gauzute pasako ditut optikak. Eguruska txikia dira, baina dago guztiz nasaio bez idatzi dira euren landarak, euren dura formak, hemen aurreko argazki batean ikusten zen, nolako zintak agertzen diren, eta bueno, dura txapelak eta gauza asko egiteko batuzte musika. Orduan, kalendario bat eginda euren marrazkiak erabili dira horretarako eurek egin dituzte marrazkiak. Eta oraindik harrigarriago edo eurek ere arroago sentitu izan dira aurten, uste dut, aurten Mikel Mendizabal izan ibili da material hori bultzatzen eta sortzen, eta aurten egin dute lehenengo nasailu bez idatzitako materialaren azoka. Gure Durangoko azoka aurten egin dute nasailu bez idatzitako materialekin. Eta loriatzen zeudela, esaten zuen, oraindik mai bat betetzeko baina material betzeukaten, baina bazeukaten euren materialekin, euren hizkuntzan idatzitako materialekin lehenengo azoka. Pauso horiek eta jakina, guk nola edo ala lagundu edo aholkatzen badugu ere eurek egintako aurrerapenak dira. Esan dut, katedraren aldetik, batez ere soziolinguistika aldetik, hizkuntzaren normalizaziorako zen neurri hartu behar diren, irakasle elebidunen formakuntzan, eskola materialgintzan, eta lehen aipatu dudan nasaiobe helduen nasaiobetze edo alfabetatze programazio hori egiten ibili gara. Hemen daude hainbat gauza sortu direnak, euren eskariz, eskoletan erabilia izateko, eta aurtengo, lehen ez dut esan, baina bai igaz eta bai aurten ere, Garabidek Gipuzkoako Diputazioaren laguntzakin eta katedrakoak ere lagundu dugu Kaukan bertan 3 hilabeteko ikastaro trinko bat antolatzen. Izugarrizko arrakasta izan du. 50 batentzat lekua zegoen eta 500 lagun apuntatu ziren hartu eta azkenean 60 batera edo mugatu zen. Baina horrek esan nahi du, dauzkaten arazo guztiekin, hala eta guztiz ere, hizkuntzaren bizi berritzeko egitasun horietara inguratu egiten direla. Hau, guk pixka bat ahaztu daukagu euskararekin zer gertatzen zen oraintela 40 eta gehiago urtetan. Baina hau ezinbestekoa izan da euskararako eta eurentzako ere eurek hori egiten dutenean guk ikusten dugu nolabait bide honetik edo hor egiten den lanak badaukala etekina, badaukala ondorioa ez dela hankarrikakoa. Batez ere eurek ari direlako guzti horren ardura eramaten eta gu aldugu nahinean laguntzen. Gure valorazio oso garrantzia ona da, esan ditut hainbat gauza, eskoletan lehenengo aldiz aurrak nasaio ez hitz egiten ateratzen dira,
aurrek etxeetara saio hizkuntza eramaten dute. Ikusten dira harrotasunez erakusten dutela, nik badakit saio hitz egiten, irakasle, sustatzaile eta bestelako lider eta komunitateko partaideek ere oso gertutik jarraitzen dute esate baterako eskola horietan egiten dena. Eta esaten dugunean, hizkuntzak garapen indarra direla, hori da guk garapen ezaugarri edo garapen aztarna bezala ikusten dugunean. Guraso bilera batera deitzen duzunean, hande batez, eta 100 emakume eta gizon etortzen badira bilera horretara, ez dakit nongo auzotatik, ez dakit zenbat bide luze bide eginda, esaten duzu. Ze gertatzen da, zergatik hainbesteko interesa, zergatik hau. Hori da, nolabait, gizarte edo komunitate batek bere hizkuntzaren aurrera ateratzeko proiektua bere egiten duenean, hori garapen indar bihurtzen da, zetik nortuko duzute eskolak hobetzeko eta eskolak garapen indar bihurtzeko gurasoen interesa behar dutela. Eskola hemen eta gurasoakan baldin badaude eskola horrekstu funtzionatzen. Eta hori zen, orain dela gutxi artea, hango eskoletan gertatzen zena. Umea bihaltzen zituzten, edo ez zituzten bihaltzen, eskolara konbertzutla esate zitzaien, baina eskolak ez zeukan inolako erakargarritasunik. Orain, aldiz, gurasoak etorri egiten dira bileretara esatea zer egiten da hemen, zer jakin nahi dugu zer egiten da eskola horretan. Eta beste eskola arruntean da bertzenetik atera ingo ditugu, zetik beste eskola egitera eramango ditugu. Kezka hori da, nolabait aurrerapena hori da, garapena, eta hori ez da kasualidadez gertatzen. Hori da, hizkuntza komunitateak bere ezaugarri eta bere identitate eta bere garapen motor bihurtzeko aukera daukan zerbait delako da. Bueno, onarte nasaiuei buruz gehiago hitz egin dezaket, baina esan bezala hitz egingo duzute eta galdetuko duzute, egon zuten idakidana esango dizuet. Beste kontu bat aipatu nahi nuke, eta da hizkuntza kooperazioa eta garapen iraunkorra. Hauek ere, garapen iraunkorra ere oso erabilia eta entzuna den kontzeptua da, ze lotura da. Aspaldi katedratik eta UNESCO etxeatik eta bai Garabide eta beste erakundeetan ere hasi ginen azpimarratzen eta hitzadina mintzo programa ere horren beste erakusgarri edo erakusleio bat da. Hau da, kooperazioa egiten denean, kooperazio proiektuak bideratzen direnean, zergatik ez da kontuan hartzen hizkuntza. Gu joaten gara Afrikako ez dakiz herrialdetara egiten ditugu, eskolak jartzen ditugu, iturriak jartzen ditugu, ospitalak, eta galdetzen dugu eta ze hizkuntza hitz egiten da. Portugesa, beste zerbait ere egingo da. Ez daukago sensibilidaderik, ez da hori bultzatzen kooperazioaren barruan. Eta hori beharreko den zerbait dela, aspaldiko kezka da, 2013an Belen Urankak idatzi zuen liburu hau, eta hemen azaltzen dira, hizkuntza kriterioak nola itxatzi kooperazio proiektuetan. Kooperazio proiektuak Euskal Herrian, batez ere Eusko Jaurlaritzako garapenerako lankidetza agentziak bultzatzen ditu, eta horren buru zen eta den Pol Ortegak eta hizkuntza politikako sailburu orde zen Patxi Baztarrekan artean 2015an sinatu zen hitzarmen bat non esaten zen hain zuzen ere gobernuak finantziatzen zituen proiektu guztietan hizkuntza faktoreak kontuan hartuko zirela. Pauso importantea da, nik ez dakit zenbateraino
kontuan hartzen den eta errespetatzen den, eta baina tira hori aurrerapen bat izan zen. Zer egin daiteke ere ez naiz geratuko, zertik ez zaituztet gehiegi aspertu nahi eta nahi agurut galderak egitea, eta ikusi duzute kooperazio linguistikoaren barruan gauza asko egin daitezke, batzuk aipatu dituna saio beren inguruan, eta beste batzuk ere badaude, beti oinarrizko baldintza da komunidadea bera implikatzea, komunidadea berak eskatzea, komunidadea berak ardurak hartzea eta haren zerbitzuan guk lan egitea. Hemen ari gara, zergatik da importantea hezkuntza garapen iraunkorrerako. Pixka bat asaldatu gintuena izan zen 2015an Nazio Batuek onartu zuten 2030 agenda famatua. Garapen iraunkorrerako 17 helburu erabaki zituen. Helburu horiek arakatu ditugu, aztertu ditugu xereki eta inon ez da agertzen ez hizkuntza. Kultura zer hizkuntza ez da agertu egiten helburu garapenerako helburu bezala. Eta orduan, pentsatu genuen katedratik eta bereziki EASO Politekniko eskolan lan egiten duen Mikel Mendizabal eta beste batzuen zergatik ez dugu 17 gehi bat kanpaina bideratzen, zergatik 17 dira helburu ofizialak, baina uste dugu falta den hezkuntza eta kultura aniztasunaren bermea ere hor sartzea den aipatu ditudan arrazoiengatik. Proiektu edo egitasmo horrek bere aurreratzeak ditu, uste dugu derrigorrezko zerbait dana, den esan ditudan gauzengatik, eta zuek ere ondo ulertzen duzuten gauzengatik, da, herri baten garapena ez da posible bertako hizkuntza kontutan hartzen ez badira. Kanpotuko edo atzerritar hizkuntzekin egiten baldin bada kooperazio guzti hori, kooperazio horrek ez dauka behar lukeen balioa eta esan bezala ez da indarra ere. Bertakoarekin asko zazen indartua horretatzen direlako egitasmo, kooperazio egitasmo guztien, ez da? Daude arrazoiak bilduta. Eta zentzu hortan, oraintxe argitaratu dugu liburu bat non ez guk esaten duguna, baizik munduan zehar badaute hainbat aditu lan asko egin dutenak nolabait hizkuntza aniztasunaren balioak gizartearen garapen ekonomiko eta osoarekin lotuz, eta liburu hori jartzen bali baduzute interneten Idiazabal eta Perez Gaudel, urtsa daukazute gratis deskargatu dezakezu, beraz hemen esteka ez dago, baina errez aurkitzen dago. Euskal Herriko Unibertsitateak argitaratu du inglesez, espainolez eta frantzesez daude artikuluak, ez ditu itzuli, eta bat euskalduna bada ere gainerakoak kanpokoa dira, eta nahita hartu ditugu kanpotarrak, ze azkenean pixka bat guk esaten duguna ez delako guk asmatutako zerbait. Guk ere beste lekuetan ere ikusi dugu horren ardura eta ezaugarri eta balioak aipatzen direla. Murtik ateratako aipu batzuk hartu ditut, hau Susan Romeinena da, Susan Romein Oxford Unibertsitateko irakaslea da, baina berak lan asko egin du, hain zuzen ere, hizkuntza garapen motore bezala. Eta berak esaten du, eske hizkuntza internazionaletan bakarrik eta bertako hizkuntza kontutan hartu gabe egiten bada, hezkuntza horrek ez du lortzen benetan hezkuntzak lortu behar duena. Hau da, ez jakintasunak gainditzea, ezberdintasunak ezberdindu, baina behintzat lehuntzea. Eta horretarako aukera derrigorrez dago eredu eleanitzak, non bertako hizkuntza ardatz edo oinarri hartzen den. Eta hori egiten ez baldin bada, beste garapen guztiak ere ez dute
aurrera egiten. Hemen ere, esaten du, gainera, nork sufritzen du gehien bertako hizkuntzak albora uzten badira. Munduko jende pobreenak, emakumeak, eta neskak, haiek dira azken batean bere etxeko hizkuntzak bakarrik geratzen direnak, beste hezkuntza aukerarik ez diete ematen, eta orduan baztertuak eta pobreziaren sujeturik ahulenak horietxek bihurtzen direlako, ezta. Hauek ere dira Yaounde Unibertsitate Kamerunekoak eta hauek ere esaten dute ama hizkuntzan oinarritutako irakaskuntza eleanitza da pobreziari aurre egiteko biderik zuzenena. Irakaskuntza elebiduna edo eleanitza ez da ona soilik hizkuntza horiek ikasten dituzulako, baizik eta pobreziari aurre egiteko baliabide bihurtzen delako. Hori behin eta berriz eta artikulu ezberdinetan agertzen da. Eta lehen aipatu dut, nasaiobetarrak zeukaten irakas sistema elebidun edo deitu hori txarra zela, nik esatea ez dauka inolako meriturik. Hemen jaso ditut beste bi aipu bat da Jose Antonio Flores Farfán, Mexikoko liderra da eta urte eta ekimen asko egin ditu bertako hizkuntza gutxituetan, musikak eta literaturak eta eskolako materialak sortzen, hain zuzen ere bertako hizkuntzak indartzeko asmoz. Eta hemen esaten du, eta batez ere hemen kritikatzen da programa elebidun ura EIB, Educación Intercultural Bilingüe deitzen diot, izan potoloa dauka. Baina, las escuelas deberían dejar de impartir precariamente y de manera casi marginal, aún en el sistema supuestamente bilingüe, las lenguas originarias como una clase más a favor del español y sus contenidos nacionalistas estandarizados, y desterrar de una vez y para siempre prácticas tan nocivas como el que un maestro zapoteco de aquí en irakasle bat, de clases en el área UABE, hizkuntza beste bada, eta orduan gobernuak esaten du bai, guk irakas sistema elebiduna bultzatzen dugu, eta horretarako hainbat irakasle indigena prestatu dugu eta bialtzen ditugu, baina bialtzen ditugu, igual, bertan hitz egiten ez den hizkuntza batekoa, beste hizkuntza batekiena, ez du ezertarako balio, frakaso porrotutxa da. Beste hau eipua da Sergio Marinao da, Sergio Marinao lider Maputxea da, Maputxeak Mapuzungun hizkuntza berreskuratzen ari dira, oso galdua bondan hizkuntza da, baina hemen ere irakas sistema elebidun txar horri egiten dio referentzia. Irakaskuntza ez formala lantzen dugu, esaten du berak, eurekan dira beste esperientzia bat bideratzen. Programa estatala baino gehiago lortu dugu, estatuak A ereduaren gisako egitasmoa abiarazi baitzuen eskolan duela 2 urte, eta programa horrek ez du hiztun bat bera ere sortu. Guk aldiz, Mapuzungunez, bat ere ez dakien hizkuntza hartu, eta gaitasun ez hitz egiteko gauza izan dadin lortu dugu. Programa elebidunak eta horietaz asko arrotu edo asko loriatu izan dira hainbat gobernu latinoamerikar, guk bat diru jartzen dugu irakaskuntza elebidun hori bertzeko, baina irakaskuntza elebiduna batetik guk ezin dugu esan nahi ez dute, baina ez da ere erakunde ofizialak bultzatzen duten hori da baliagarria. Nolabait, komunitatean berak bultzatu behar du, kudeatu behar du, eskatu behar du, horrek ez badute nahi, ez badute eskatzen, berrek emango diziezu, eskatzen ez duten hori, ez da. Lehen aipatu ditudun gauza, bertako hizkuntzaren garapena, ama hizkuntza oinarritutako hizkuntzaren pobrezia arintzeko moduak, gauza hauek
oso garbi ikusi ditugu hizkuntza kooperazio ekimenetan, eta nolabait bide bat, ez dut esango erraza, eta egun batetik bestera, urte batetik bestera konpontzen den kontua denik, baina ez dago beste modurik. Zuk ezin diezu esan, zuk hizkuntza ederra daukazu, saiatu zaitez egiten, balio du hizkuntza horrek, baina ez baldin badu beste hizkuntza menderatzen, berak bere burua baztertu ikusiko duzuk, lagundu dizaiokezu, eta ohartarazi behar diozu, ze azkenean eurek ohartzen direnean, zuk, eta nik baina gehiagotan bizitu dut, esaten zu, zu indigena da zara, zuk enasailu ez dakizu, baina nirekin Espainia bezari zera. Beraz, zu elebidun zara, zu kontuatzen zera, ona etortzen diren askok, espainola besterik ez dakitela, eta haiek baino asko zazera aberatsagoa, kulturagoa, baliabide gehiago dituzuna zerala, eta batzuetan behiratzen zutela, igual egia da. Eta hori, nik esan behar dut, niri neuri ere, eta gure generazioko zuek aztea zeraten dena, hasiera batetan, bai, inorgetzigun esaten euskalduna izatea txarra da, haietan den, esaten zutena, baina tira, esaten zuten, baina euskera eta gaztelaniak biak ikasi behar ditut, baina beti zen, halako egoera bat, ez zenun ikusten, zure egoera, bera elebakar izan da, baina hobet zen, eta orduan indigenek, ia denek badakite gaztelania. Bere hizkuntza dakiten egian, eta gutxienez elebidun bihurtzen direnean, horrek ematen duen indarra zaila da neurtzen, baina garrantzitsua da. Eta hortik abiatuz, esaten duzu, eskolak hori lortzen badu. Egia, bertako hizkuntza ziurtatzen baldin badu. Gaztelania ikasiko dute, ez datik muturrik urrunenean ere gaztelaniako telebistak eta gainerakoak iristen zaizkia egei, guri iristen zaizkigu bezalaxe. Orduan, ez du eskolak dena konponduko, baina eskolak hor zerbait egin dezake eta epatu dudan liburu hortan eta jaso ditugun 12 artikulu ezberdinetan, ia denak hori esaten digute. Pobrezia gainditu nahi balin bada, irakaskuntza ona non behar. Eta irakaskuntza ona zein da, bertako hizkuntzan oinarrituz, gaitasun elebidunak eta bereziki eleanitzak lortzen dituena. Beraz, hau, ez dut esango denik kooperazio linguistikoa egiteko daukagun ez dakit, opari magikoa, zatik ez da oparia, lortu egin behar da eta eurek egin behar dute, baina bada gutxienez irtenbide zaila, baina irtenbide bat, eski bestela ikusten duzu baino zer egingo dute. Hain gutxi dira, hain pobrea dira, nola, eta ikusten duzu euren hizkuntzaren atzetik hasten direnean ganean, lehenengo gauza bat, gero beste bat, lortzen dituztela gauzak, eta horrek dinamika bat sortzen du, eta askotan esan duzu, ez aztarako behar dute hizkuntza azken batean, berak produzitzen dituzten koka eta gainerako gauzekin bizitzeko gaitasuna. Eta, hemen etortzen dira, ez dakit nungo puntatik onaraino, ez dakit zenbat emakume eta guraso etortzen dira galdetzea, hizkuntzaren buruz, galdetzen guk ez diegu ezer ematen, ez da hurik ere ematen. Esan dut, eragoten gerenean, hitz egitea eta apur bat eurekin lan egitea besterik ez diegu duten. Dana eta guztiz ere etorriten diretzen dut hori. Zeo zer da horretzen, ez da. Hori da, pixka bat hizkuntz kooperazioak erakusten diguna eta uste duguna baliagarria dela. Eta, badauzkagu hainbat gauza eskarmentuz ikasi ditugunak, egia eta esan ari naizenak, ez ditut errepikatuko, da. Gizarte eragileak ezinbestekoa dira, baina erakundeak ere bat, nik ez dut esango
Kolonbiako gobernuak 1998an edo, ez, 2005an uste dut, konstituzioan onartu zuela bertako hizkuntza guztiak hizkuntza ofiziala zirela. Eta esan duzu, oso ondo, hori beharrezkoa da. Baina, klaro, horrekin ez dita hizkuntzak bizi berritzen. Gizarteak, taldeak, komunitateak berak bere gain ez baldin badu hartzen, oso zaila da. Erakunde eta giza eragileen arteko lotura, hemen bezala, han ere ezinbestekoa da. Eskolak ez dudan egiten, baina eskolak lehenengo abiatzeko puntu bada, eta hainbat baliabide baditu, hain zuzen ere, bizi berritze prozesu hortan aurrera egiteko. Eleanitzak eta bertako hizkuntzaren ardaz zutenak, hizkuntza gutxitua da murgilketa beharra duena, murgilketa betez ere horretarako da, inglesa 4 urte edo 2 urtekin murgilketa zarakusteak, nik ez diote inolako zentzurik ikusten, ikasiko dute, eta ez dut esaten ikasi behar ez da, ingles ikasiko da, baina euskara ez bali bada murgiltze bitartez ikasten, ez da ikasten, eta han gauza bera gertatzen da. Nasaio beha eskolan txiki-txikitatik ez bali bada eskolako instrumentua ez da ikasten. Eta horrela, beste zenbait gauzan, baina uste dut hizkuntza gutxiagotuen biziraupena eta herrien garapena edo elkarrekin emango dira edo ez dira emango. Bioaniztasuna eta genero berdintasuna ezinbesteko baldintzak diren bezala, hizkuntza aniztasunaren bermea ere ezinbestekoa da. Ze badakigu hizkuntza eta kultura galtzearekin marginazioa eta pobrezia dagoela. Badakizuten bat Estatu Batuetako irudia dago edo Australiako erreserbetan daude indigenak, baina bere hizkuntza eta kultura eta izaera galdu dutenez, hor ez dago irtenbideriko. Talde horiek askotan ez dagoak irtenbiderik. Hemen hitzaldi saio honetan Dakota hizkuntzari buruz hitz egin zute eta badakit, esate bateako Dakota komunitateak murgilketazko eskolak martxan jarrita dituela abiatua dela. Nik noitako batekin liburu horretarako nahi izan nuen lan bat jaso, ze bera irakaslea da eta hola da. Ez nuen lortu lan asko zeukan da ez zuen lortu, baina esate baterako badaude komunitate batzuk non eta kasualidade izango da, baina aurrera ateratzeko eta ekimenen adibide edo lehenengo ekintza bezala eskola hartzen da. Dut esan nahi eskolak dara konpontzen dut, eskola bakarritenik egin behar den kontua, baina eskola gauza asko bideratu dizak. Eta lehen aipatu duen bezala, indigenek bere hizkuntz gaitasunaz ohartzen direnean indartu egiten dira. Gutxienez bi hizkuntza dakizkiten eta horrek dituen gaitasunetaz ohartzean izugarrizko indarrak sortzen ditu, guri ere alaxe gertatu zaigu, haiek ere batzutan argitu egiten dira, baina hala da. Kooperazioa jakina ez da asistentzia, elkarlana da, elkartrukea da, gauza asko guk ere haiekin batera ikasitu ez guazara bakarrik esatean zer egin behar duten, baizik eurek ere badakiten, eta esate baterako horrek usten duzuten material guzti hori kultur ezaugarriak euren hezkuntza sisteman sartzeko alegina eta horretarako materiala sortzea guk baino finago egin dute, guk ez diogu lan besteko, igual asko esaten ari naiz, baina esan nahi dut lehenengo eurek egin nahi izan dituzten gauzak horiek izan dira. Nolako ehundurak, nolako zintak, nolako gauzak egiten ditu hori zergatik ez dugu eskolan sartzen da, zergatik ez. Esan nahi dut, gauza horiek ere ikasi ditu. Eta hemen amaitzen dut, nire esker zuen horretaretik eta nero zuten, jarraitu ezak pixko aritzeik, gogoa nero zuten. Nire esker. Mila esker, Itziar.
pasatu bezala, eta gerturatuko naiz mikrofonak. Eskerrik asko. Bai? Eskerrik asko. Oso interesgarria eta hunkigarria ere bai, ez ikustea Kolonbiako eremu horretan halako lan ikaragarria egiten ari direla jakinda CMH-ak eta zenbatean gerra batean murgilduta ere badaude. Galdera asko burutzen zaizkit, baina batzuk botatzeatik nork hartu du ardura hizkuntza idatzia sortzeko? Ze lantalde sortu den, nortzuk izan zareten, izan diren? Gure aurretik eurek erabaki horiek nahiko hartua zituzten. Artean erabaki batzuk hartzen lagundu diegu edo proposamen batzuk egin diegu, zertik esate baterako idatz sisteman 2012an eta hontan batez ere Andoni Ibarreñak egin du lan, nik ez dut apenas hortan lanik egin, berak esaten zuen, eske 12 bokal ezberdin dauzkate eta 12 bokal ezberdin idazten ordenagailuak ere ez die uzten, orduan zergatik ez duzute simplifikatzen sistema hori. Eta bai ez horke nabardurak, hor daude eta nabardurak markatu egin behar. Nik uste dut hori adibidez sudurkariak eta oskariak eta bokalak bildu zitezken eta nik uste dut hori lortu dutela, ez dakit Andoni Ibarreñak eta gainerakoak esandakoen ondorioz, eure besterik gabe behin idazten jarri direnean. Zetik, klaro, lehenago idazten zuten bakarra ziren hizkuntzalariak, egiten zituzten gramatikak eta proposatzen zuten hau da Nasaiu beren bokal sistema eta konsonante sistema. Eta gero hasten ziren idazten, eta baino izugarrizko aurrerapena egin dute, zenbat idatzi duten. Eta benditu zuten adibide horietan ikusten da, baina ez hori bakar, esan nahi dut, batean, merkatuetan, euren salgaiak, produktuen izenak etiketa jarri eta horien prezio jartzen hasi ziren herriko jendea, eta esaten duzu, hori da aurrerapen ikaragarria, baina nik uste dut, idazten hasi diren heinean, guri gertatu zen bezala, esan nahi dut, hizkuntzaren euskararen normalizazioan, ekinaren ekinez erabaki asko hartu ditugu eta erabakiak hartzen ari gara. Eta haiek ere ikustu dut bazegoen araudi bat, esan bezala, hizkuntzalari egon nintzen ezagoratzen zen hizkuntzalari, baina Kolonbian hizkuntzalari oso ona daude eta Landaburu formatu ditu Cabe Cuervo eta Zezela eta bat instituzio universitarioetan. Badaude hizkuntzalariak proposamenak egin dituzten, baina gero hori eguneroko bizitzan eta eskolan umeekin irakurtzen eta idazten hasi direnean ikuste dut eurek hasi direla simplifikatzen adibidez sistema. Baina oraintxe bertan ez dizut esango nor zer dut. Zezela erakundea, hemen aipatu dut, Zezela da institutu moduko eskualdeko erakunde bat non residentzi bat dagoen, estudiante, ikasle ertainetako entzako, baina baita ere irakasleen formaziorako zentro bezala bihurtu da, eta hauek izan dira azken 2 urtetan egin diren ikastaroen arduradunak. Eta hor dagoen jendeak ere, nik uste dut, erabaki hauek poliki-poliki joan direla hartzen, ez dakizen bateraino Arantzazuk kongresuen biltzarrek egin duten edo ez, erabakitzeko estandarra zein den, baina ez daukat oso erantzun zehatza, baina uste dut ez nabilela oso esaten duten arekin. Eskerrik asko. Beste galdera batzuk badira, gero apuntako ditu. Bai, eurek ere, eurek esan nahi dut, lan egiteko Nasaiu betarrak sortua dute gu iritsi ginenerako bazeukaten sustatzaile edo promotore talde bat. Eta horiek zer dira, horiek bazeukaten gainera gobernuaren diru
laguntza bat, eta ziren hiztunak, nasailuei hitz egiten zutenak, baina ez ziren derrigorrez irakasleak, beste gabe hiztunak, eta orduan urtero, 20-30 bat lagun biltzen zituzten, esaten zieten, zuen zeregina da, herrixka eta baserri eta, Kaukako lurraldean dauden nasailuei hiztunen gana iritsi eta nolabait egin halako inkesta moduko bat, benetan zenbat jende dakien, ez dakien, eta ahal baduzute, saiatu hizkuntza hori galdu ez dezaten, seme-alabekin hitz egin dezaten, laguntzaile, sustatzaile pertsona kopuru bat formatu zuten. Da horiek horietako asko irakasleak ere izan dira, eta horiek bultzatu dituzte eta parte hartu dute baita ere gure formazio ikastaroetan eta eta nik uste dut, baina horiek zeukaten formazioa gaztelaniaz ere idazteko oso ohitura gutxiko jendea zen, eta oso formazio apaleko jendea. Orduan, idaztea euren bizitzan oso gutxi agertzen zen eginkizuna zen. Horregatik, gu geu ere harritzen gara, pixka bat aukera jarri duzunean, eta eginkizunak zentzua dukatenean, zatik hemen egin dituzten gauzak eure interesatu zaizkie, gure egutegi egin behar dugu, gure irudiekin batera, eta gure ondurak, eta gure landarak identifikatu behar ditugu, eta gure animaliak identifikatu behar ditugu, eta animali edo landara bakoitzari buruz zerbait esan dugu, eta nola esaten duzu, eta nola idazten da. Eta poliki eginkizun horrek idaztera eraman ditu, baina idaztea oso urrun zegoen eginkizuna zen, naiz eta printzipioz jende aukeratua zen hau. Eta horretik lana zazpi urteren buruan, esaten duzu, lehen etzegoen ezer idatzita eta gaur, ez dut esango Biblioteka Nazionala daukatenik, baina esan nahi dut asko da aurreratu dutena eta eurek egindakoa da. Mikroaz gabe beraz, zuzenean, zera egin, aldera egin. Nik galdetu gizun, ea nondik nora hasi zen Euskal Hizkuntza lankidetza, eta azken urte hauetan izan duen bilakaera, eta zuk nola bizi izan duzun bilakaera hori barrutik. A ber, egia da, ni 1998an uste dut, UNESCO etxean burutu zen proiektu baten parte hartzeko aukera izan duen. Proiektu hori UNESCO Parisetik etorri zen eta UNESCO etxeak kudeatu zuen Eusko Jaurlaritzaren diruarekin, baina hor parte hartu denuen hainbat lagunek, unibertsitateko irakasleak ginen gehienok, hemengo, Bartzelonako, UNESCO berak jarritako adituak eta talde bat osatu genuen munduko hizkuntzen egoera aztertzeko proiektua zen. Egoera soziolinguistikoa, ez zen deskribapen linguistikoa egiteko proiektua, baizik munduko hizkuntzak, pentsatzazu ze tamainatako egitasmoa. Gu geu ere ausartak izan ginen, zenetik bila izan, zer dugu, bale? Eta 5 urtetan hasi ginen ezagutzen hizkuntza aniztasun hori nolakoa zen eta nolako egoeran zeuden. Ordurako jakina bazeuden liburuak. Kraus eta Elde eta inbat eta zuk ezagutzen dituzu asko. Ari zirenak esaten, benetan, hizkuntza aniztasuna arriskuan dago, hizkuntza galtzen ari dira, eta geuk ere hemen ez genukan urrutira joan berrik arrisku horretaz ohartuak egoteko. Baina, orduan, zergatik galtzen dira hizkuntzak, zergatik desagertzen dira, orduan, pixka, eta zer egin daiteke hizkuntza arriskuratzeko. Galdera horiei erantzuten hasi ginen, ni behintzat. Eta nirekin batera, Uranga, eta Andoni Barrenea, eta Bartzelonako Karmal Junen, eta jenden. Orduan hasi ginen gu, zuzenean,
beste batzuk bazebiltzan munduan, jakina. Eta UNESCO etxean geundenez, eta UNESCO etxeak kooperazioaren asko egiten du, munduan zehar kooperanteak bialtzen ditu, eta bat, hasi ginen eta kontuan hartzen da, eta orduan izan nuke 2000 eta hasiera hortan hasi ginela, eskatzen, bueno, zergatik ez da kooperazio esaten den hortan hizkuntza ere sartzen. Baina esplizituki 2013an argitaratu zen liburu hori, esan nuke 2008 behin beste txosten handi hura argitaratu zen 2005an, eta nolabait ezagutza hortaz ohartu ginen, eta gero ja hasi ginen ezagutzea ondo dago, lehenengo pausua da sentiberatasuna garatzeko. Esaterako Itzadinen Hitzoren helburua garbia da, eta horretarako sortu zen baita UNESCO katedra. Baina gero esaten duzu, nik uste dut Euskal Herrian aintzindari garabide izan da, dudarik gabe. Baina garabiderekin batea, egin zen beste batzuk ere esaten zeu zer egin. Garabidek gauzatu egin zuen, posible, martxan jarri zituen ekimenak, eta hainbat herrialdetako partaideekin loturak egin, eta gero aditu programak, eta guk garabiderekin lan egiten dugu, baina guk ez daukagu beste baliabide, baina teknikoki, zentzagun, hizkuntzen irakaskuntzan edo hizkuntzen azterketa soziolinguistikoan eta behar bada tekniko edo adituagoak gara, katedrak biltzen geranak, eta horregatik bata bestearekin ako lotura egin eta osagarritasuna egin dugu. Eta esaten dizut, noiz hasi ziren garabidekoak ere, noiz sortu zen, katedra 2007an sortu zen, eta guk hasieran kooperazioa 2008an edo ja lehenengo proiektua Afrikako beste hizkuntza batekin edo Ameriketako Kolombiako enbera hizkuntzarekin 2010an ja jarri genuen martxan, zara edo. Horra hasten da, lehenengo ezagutzen duzu, zer egin daiteke, zergatik ez da herrialde horiekin egiten diren egitasmoetan hizkuntza txertatzen ez. Eta hizkuntza txertatzea baldin bazen helburua, beste batzuk, adibidez garabidek izan zuen zuzenean hori hartuko dugu eginkizun nagusi bezala. Eta UNESCO katedrak ere, bere eginkizun artean puntatu ziren gauzak. Ez da gitera zuten dizuen, data zehatzak hor beltza. Baina egia da, 2018an munduko hizkuntzen egoeraren mapa ez, baina txosten egiten hasi ginean artean, ez geneukan buruan hizkuntz lankidetza izan zitekeela, irten bide bat. Orduan, batez ere egoera erakutsi, deskribatzea zen, uste genuen jakin behar dut jendeak hemen gertatzen nahi. Eta reakzionatu behar dut, baina ez da aski, bideak bilatu behar dira zeo zer egin izateko. Eta, guk ez eurek egin behar dute, baina zentzu batetan bultzatu edo bideratu edo lagundu dezakegu elkar. Eta hortan Euskaldun izateak nik uste dut izugarrizko eragina izan duela. Eta badala ezaugarri garrantzitsu bat. Gogoratzen dut, lehenengo kooperazio proiektuan, enbera hizkuntzarekin hasi ginean, enberatarrak ere nahiko komunitate bizia eta nahiko hiztun asko dituen komunitatea da. Baina haiek ez zuten, esan zuten, guk ez dugu idatziko hizkuntza. Ez dugu idatzi nahi, zetek idaztea da morrontza batean sartzea, eta gure hizkuntza ez da idazteko, gure hizkuntza da gure artean erabiltzeko eta komunikatzeko. Baina, guri hango alako erakunde eskola taldeko batek esan zigun badaude batzuk zerbait egin nahi dutenak bere
hizkuntza hori idazten hasteko, eta artean ez zuten idazten. Eta haiek harreman asko izanak zituzten Estatu Batuetako Unibertsitateko hizkuntzalari askorekin, baina gogorrak ziren guk ez dugu inori gure hizkuntza erakutsiko. Eta torri bezala joaten ziren izatik. Jakina da, Estatu Batuetan bereziki, Europan besteleko askotan ere hizkuntzalari asko dago, horrelako herrialdetara jun, hizkuntza gutxi gehiago edo hobeto edo okerreko deskribatu eta bere bizitzako ikerketa egiten dutena, baina horrek ez dauka hori hartzun handirik herrialde horrek hizkuntza horren berreskuratze lanean, ezta? Eta enberetarrak egiten dezen zuten, zuek euskalduna zen. Zuek azpiatzen gara. Olaxe izan zen, guk badakigu zuek ere pasa dituzutela zuek, igual zuekin egin dezakegu zara. 3 bat urtetan lan egin genuen eta nahiko zen, gero eten egin zen, etzen jarraitzeko aukera egiten. Esan dut, eurek ere ezagutzen dituztela gauzak, eta orduan ez da berdin zu hizkuntza handi baten hiztun eta unibertsitate oso famatu bateko norbait bezala agertzea, eta horrek ate asko ireki ditu, eta tartean badaude, erlijio instituto de verano, gauza asko daude tartean, hizkuntza gutxituen inguruan mugitu direnak, ezta? Baina esate baterako eskola murgilketa bitarteko eskolak oso gutxi, ia bat ere ez dira bultzatu, ari dira, tira bakarrik bultzatu dituenak, ari dira, baina oso berandu etorri da. Gailendu direnak izan diren edukazio interkultural bilingüe deitzen dena, herrialde guztietan eta milaka irakasle eta eskola dituztenak eta ia etzar lortu ez dutena. Eta murgilketa bultzatzeko guretzat jakina, gure esperientzia izan, gure eskarmentua. Beste batzuek ez dakit ez eta bateko dakotatarrak ez dakit nola hasi diren, nik interesan diren jakiteko jaber. Badakien etortzen denean aitorrek, ez dakit, baina esaten dizut, nik eukitako aukera hortan ez genuen berak zuen idatzi zuen, denboraik euki. Ez dakit murgilketa, Nueva Zelandan, eta badago beste modelo batzuk, bertako hizkuntza kapazio ditzeko eta hori ez da. Baina, esan dut, munduan agertzeko antzaki bat badako bakarikoa edo txipiroia txausa gazlean, beltzean zaparte beste gauza batzuk ere egin ditzakegu euskaldun, ez da? Ondo iruditzen bat zaizue, amaitutxat emango dugu saioa, mi esker etortzeagatik eta hori gogoratu dugu saioa,